Lars Boom munduko txapeldun oia izango da. Euskal Herrian izan dugu aste honetan Herberetarra. Eta hortxe dituzue gaurko protagonistak izanezkoen lasterketan. Eta momentuz challenge honetako liderra Ismael Esteban dugu. Bi probak berak irabazi ditu, lideratuta dauka jadanik lasterketa, challengea, eta gaurko irteera lerroan bi gizon ez dira izango Kevin Suarez eta Javier Ruiz de la Rinaga, gaixorik dira biak ala biak. Eta hortxe duzu Lars Boom bat zenbakarekin munduko txapeldun oia Patrick Manleuen eskerretara, eskuinetara Stan Godri eta hementxe Aitor Hernández. Xavier, maila handiko lasterketa. Maila honako lasterketa zalantzarik gabe. Lars Boom munduko txapelduna hemen izatea uste dut garrantzitsua dela. Azken batean errepidean ere izar nagusietako bada. Pai Ruben eta protagonista izan dena. Turrian eta Itzulia handietan garaipena lortutako txirrendularia. Eta biztan da, errepideko izarrek alako erakargarritasun bat izaten dutela. Eta zer esanik ez, ziklokosean gainera espezialiste baldin bada. Txirrendulari hori da. Junior mailan, 23 urtez azpikoen mailan eta profesionaletan munduko txapeldun izatea lortu duen bakanetako bat, hori egindakoak 3 baino ez dira. Aurrenekoa Radomir Šimunek, bigarren hau bera izan zen, hirugarrena Niels Albert. Izarra handia da, aurten gainera berak esan duenez munduko txapelketa helburutzat hartuta du, aurreko urtetan ere korritu izan du, baina aurten helburutzat hartuta du. Oraindik egia da, asteasun estreinaldia izan zuenez oso fresko dagoela, oso gordin dago. Baina bilabete falta dira munduko txapelketa Luxemburgon jokatzeko eta berak duen kasta, izaera eta duen motorra kontutan hartuta obera nabarmen egin lezake eta berak esan duenez. Wout van Aert eta Mathieu van der Poel bere erkideari aurre egin nahi die eta horrek esan nahi du ziklokosa serio hartu duela urtengo denboraldi honetan eta gaur rigorren ere podiumaren lehian ibiltzeko moduan izan daiteke. Hori da erakargarritasunetako bat eta bestea txirrendulari hauek Ismael Esteban aurtengo Euskal Herriko ziklokoseko izar nagusietako bat, Felipe Ors, Stan Godri asteasun bigarren postu zelkatu zen, atzo ez zuen korritu, fresko dago, arkere lanak emango ditu. Holandako txapeldun izan da Stan Godri, alako izen handirik ez dauka, baina junior mailan eta 23 urtez azpikoetan errepidean gainera bertan ere Holandako txapeldun izan dako txirrendularia da. Egun ziklokosean diren Lars van der Haar eta Mike Teunissen eta munduko txapeldun izan dako txirrendulariken batera bertako izar handietako bat eta hura ere gaur protagonista izango da. Hortxe duzue, irtetzeko prest gaurko protagonistak. Prest dena hasiera emateko. Lehen lerroan Ismael Esteban, Felipe Ort, Stan Godri, Lars Boom, Patrick Manleuen, Aitor Hernández. Hortxe dira gaurko favorito nagusiak. Eta Lars Boom aipatuta gora egiten ari dela esan behar. Bosgarren izan zen asteasun lagorren atzo Elorrion. Eta gaur lehian ikusiko dugu Lars Boom. Hortxe da hasiera. Ismael Esteban da Boom buruan. Lanean, esprintean, leko hartu nahian txirrendulariak. Hau du ziklokosak duen ezaugarri nagusietako bat. Abiatzeko unea oso esfortzu bortitzeko intensitate handiko unea izaten dela. Oso bortitza da eta abiadura ona ez duenak, sprint pikaina ez duenak abiadura hasieran, ez du postu honik hartzen eta gero horrek komeriak eransten ditu. Hortxe da Aitor Hernández atzean Boom, 9. izan zen asteasun, atzo Elorrion 4., 5. eta gaur lehian ikusiko dugu Herberetarra. Arazorik handienak Lars Boomek bihurgunetan ditu. Bai asteasun eta baita atzo ere, eta gaur berarekin abiatu aurretik hitz egin ostean. Eta ikusten zen, hainbeste denbora ziklokosa egin gabe eta astebururo, norberak dituen jaiotasun teknikoak findu gabe bihurgunetan eta teknika hori galdu egiten da. Eta berak bere zindarra zuzengunetan eta badaukadala, baduela. Esan digu, baina bihurgunetan eta atzerapena izaten duela eta gero ura errekuperatu ezin da ibiltzen dela. Baina hori, lasterketa korrituela, bere buruarekin konfiantza hartuela, hobetuko du eta segurazki datozen bilabeteetan munduko txapelketari begira Lars Boomek seguru nabarmen gora egingo duela. Buruan da Aitor Hernández,
erritmoa jarrita, erritmo bizia jartzen Ermuarra, aurten aurkari gogorrak aurkitu ditu lasterketetan, atzo 3. sailkatu zen Elorrion, aurten Espainiako kopan garaipen bat lortu du, Manleun, eta denboraldi hasieran beste bat Burgosen Fresno del Rodillan. Hortxe multzo nagusia aldapan eta aurrera egin nahi du Aitor Hernandezek. Txalotzeko ausardi hori, txalotzekoa. Ez du amore manai, aurtengo denboraldi honetan nabarmen Ismael Esteban bera baino gehiago izaten ari da. Eta horretan aurreko urtearekin alderatuta desberdintasun ikeragarria dago. Aurreko urtean Aitor Hernandezek eta aurreko 2-3 urteetan gainera garaipen sorta ikeragarria lortu zuen, 12, 13, 14 garaipen lortu zituen. Espainiako kopa ere berea izan zen, rankinean, Espainiako ziklokosaren rankinean ere beraz egon lehendabiziko postuen, eta aurten zer da eta Ismael Esteban etorri da. Azken 3 urte hauetan sekulako gorakada izan duen gizona, eta lasterketa guztietan aurre hartzen ari zaie txirrendulari kantabriarra, baina Aitor Hernandez begira nola bietu den, Stan Godri erori eginda. Stan Godri bizikleta gainean pasatzen aritu da oztopoak, eta 3. hankaz gora joan da, buruz gain egindu Stan Godrik, pixu gehiegi jarri duelako aurreko gurpilaren gainean. Aitor Hernandez, aurtengo challengean, 6. sailkatu zen Ametzagan, 3. asteasun, eta hortxe da, Manleuvenekin batera. Bere eskuinadetik Aitor Hernandez aurre hartzen. Gaur garaipena nahi du Ermuarrak, garaipena nahi du, eta Euskaldunen artean, tamalez, Javier Ruiz de Larrenaga ez da hemen, atzo abiatu eta begira hor Stan Godri ezkerraldean nola hankaz gora, hor pixu gehiegi aurreko gurpilaren gainean, eta buruz gain egin du. Gehienak bizikletatik jaitsi dira, bera ez. Uste dut urrengo itzuletan jaitsiko dela, Alfonso. Bai. Ze hori egiteko, indarra ere behar da, eta esfortzua bere ordainak eskatzen hasten denean, nekatuxiago egondakoan, teknikoki hobea izatea ere ez da arraza. Baina begira Aitor Hernandez eta txalotzekoa da, eta nioen Javier Ruiz de Larrenaga ez dela hemen laustima dela, atzo erretiratu egin zen, gorputzak etziolako behar bezala erantzuten, eta gaur ez irtetea erabaki du, eta burumakur xamar dago. Javier Ruiz de Larrenaga ikusita denboraldiko zatiri garrantzitsuenera llegatu eta ez dagoela bere honenean. Hortxe buruan, lehen itzulia burutzen Aitor Hernandez lehen tokian, Manleuven, Bum, Nadir Koledani, Tartetxoa hemen Ismael Esteban, Godri, Felipe Ors eta Jon Gomez. Atzo laugarrena izan genuen Elorrion Jon Gomez eta Ruiz de Larrenaga aipatu duzu, eta atzo ere lasterketa utzi behar izan zuen Javier Ruiz de Larrenagak. Ez dio puntu hartzen aurtengo denboraldiari. Batzuetan gripe puntu batekin ere ibili da, eta zertxo bait beherare egin behar izan du, eta ez dio punturik hartzen, ez du konfiantzari berreskuratzen. Karrantzan garaipena lortu zuen, Espainiako kopan garaipena lortu zuen, Arrasaten eta Arbulon ere bai, Arrasatekoa eta Arbulokoak partaitzari dagokionez ez ziren hain lasterketa goi mailakoak izan, baina Karrantzan behintzat Ismael Esteban eta horrelako txirrendulariek menderatuta bazirudien zertxo bait gora egiten hasiko zela. Egia da han, berarentzat hain gustagarria den eta hain besteko mesede egiten dion lokatza izan zuela Javier Ruiz de Larrenagak, baina barruti azkarretan ez da hain ondo moldatzen. Eta buruan dira Bum, Manleuven, Koledani eta Aitor Hernandez. Hortxe dira. Buruan jarrita Patrick Manleuven. Eta atzeraxeago dator Ismael Esteban, challenge honetako liderra. Gogoratu, 3. tokian ikusten duzuen Nadir Koledani, 23 urtez azpiko liderra dela. Eta Italiako txapelduna. Eta Italiako txapelduna, bai. Asteasun ere garaipenaren lehian ibili zen azkenera arte, baina lehen esan dugu Sara Casasolaren kasuan bezalaxe, ordu betera, esfortzua zenbat eta denbora gehiagoan egin behar den, txirrendulari gaztek normalean orduan egiten dutela zertxo bait behera. Naiz eta hori esate baterako eta adin bereko txirrendulariak dira. Mathieu van der Poel eta Wout van Aert egungo munduko txapeldunaren adibidetara eramanezkero, teori hori bertan bera gelditzen da izan ere, nazioartean haien pare dabilen txirrendularirik ez dago. Ez du inoiz bikote batek horrelako nagustasunik izan nazioarteko ziklokrosen. Aurten parte hartu duten proba guztietan, bat ezpada bestea, Wout van Aert ezpada Mathieu van der Poel, biak nagusitu dira. 12 garaipen lortu ditu Mathieu van der Poelek, demoraldia beranduago hasita gainera, eta 10 garaipenekin dago Wout van Aert munduko txapelduna. Baina,
hoiek salbuespen direla utzita, normalena da, Nadir Koledani edo txirrendulari gazteek, esfortzua zenbat eta denbora gehiagoan luzatu behar izatea, azken minututan fisikoki zertxo bait behera egitea. Hori gertatu zitzaion Ametzagan, hori gertatu zitzaion Asteasun, baina gaur ere Nadir Koledani, hirugarren postuan doan Italiar txiki hori eraso jotzen ari den gizona gainera, ausardi handiz, ari da lehiatzen igorreko lasterketa. Nortasuna erakusten ari da Koledani, eta aipatu behar, lehen itzulia 4 minutu eta 17 segundutan egin dutela txirrindulariek, eta hortxe da Nadir Koledani, 23 urte zazpiko sailkapeneko liderra. Hau ere Pontoniren agindutara dabilen mutila, eta jotzen ari da, hor aldapagora, gaztea, nortasun handikoa, Van Leeuwen eutxin nahian, Lars Boom bera ere, Aitor Hernández, hortxe da Ismael Esteban, Stan Godri, Felipe Hortz eta Jon Gomez gaur ere bikain. Jon Gomez, atzo maila ona erakutsi zuen Elorrion Lagorrin sailkatuta, eta hortxe ikusten duzue, Nadir Koledani. Jon Gomez pentsa, 11. postuen sailkatu zen Asteasun, 9. izan zen Lars Bon, eta atzo Lars Boni aurre hartu zion txirrendulari bizkaitarrak, beraz, egun batetik besterako errekuperazioa zertxo baita hobea izan zuen, eta hori txalotzekoa da. Eta txalotzekoa Lars Bon erakusten ari den kemena, Argi dago ezin gaurko bere helburua. zirkuitua gustatu egiten zaiola aipatu du, benetako ziklokroseko zirkuitua dela aipatu du berak, eta begira nolako motorra duen txirrendulari horrek. Hirugarren lasterketa baino ez du, Asteasun egin du debuta aurtengo ziklokrosari dagokionez, atzo Elorrin izan zen eta gaur Euskal Herrian jokatuko duen hirugarren lasterketan errematea jarri nahi dio, bere mailarik onena emanda. Lars Boom, munduko txapeldu noia, sasoia berehala hartu du, datorren urtean errepidean Loto Jumbon hariko den txirrindulariak. Eta bizikletak ere, ala erakusten du. Loto Jumbon harituko dela, hoi ez baita. Astana taldeak erabiltzen duen bizikleta, baina baimena lortu du. Astana taldeak aurten espezialai bizikletak erabili ditu, baina honek hurrengo urterari begira dagoeneko bizikleta berrira ondo egokitu eta neurriek eta txukun jarri nahi ditu, eta horregatik baimena eman diote ziklokrosen ere Loto Jumbok erabili ohi duen Bianchi bizikleta italiarrarekin aritzeko. Begira nola ari den jotzen, Nahieran ari da momentu enten, gustura ari da. Naiz eta azken urte hauetan, ziklokosa bete-betean lehiatu ez duen ikusten zaio, ez dela erdoildu eta pixka bat teknikoki jartzen denean txirrendulari honek gorriak ikusaraziko dizkiola bati baino gehiagori. Eta zu garezen aipatu duzuna biorgunetan, apurak kosta egiten zaio Bumi, garaia da mutila, eta beldur pixka bat ere izango du, segurazki ez du gero errepideko denboraldia eta ziklokosean gehiegi arriskatu, hankaz gora erori, minen bat hartu eta dena zapuzteko, beldur pixka bat izango du horretarako, baina begira laukotonek tartea lortzu nahi du. Gainean dituzte Godri eta Felipe Hortz, atzeraxeago Ismael Esteban eta Jon Gomez. Aurreko multzoan sartu nahian Godri eta Felipe Hortz, bigarren itzulia bete da jadanik, hortxe. Eta hor txalotzekoa, Ismael Estebanen gurpilean Inigo Gomez. Txalotzekoa benetan gaur ematen ari den maila, eta atzo ere Elorrion ibilitzen bezala ibilita, txirrendulari bizkaitarra ziklokosen aldeko apustu eginda da azken urte hauetan, eta bere kabuz gainera nazioarteko probetara Belgika aldera eta jotzen du. Eta txalotzekoa, eta uste dut berarentzat gainera konfiantza hartzeko motiogarria izango dela, hor dabilen bezala Ismael Estebanen gurpilean ibiltzea. Hortxe da, Inigo Gomez barkatu, irudi polita. Leheno bi anaia bikiak ibiltzen ziren, baina Jonek gutxi egin zuen. Eta Inigo Gomez, uste dut, urteko eta azken urteetako mailarik onena ematen ari da. Bai atzo eta bai gaur. Atzo Lars Boom menderatu zuen laugarren postuen sailkatuta, eta gaur ere lasterketaren aurreko taldetxo horretan sartu nahi du, oraintxe begibistan duten txirrendulari honek. Inigo Gomezek. Hortxe Ismael Estebanen gurpilean sartzea nahi du Inigo Gomezek. Hortxe dira buruan Koledani, Van Leeuwen, Boom, Aitor Hernández, Stan Godri, Felipe Hortz, eta hortxe ia denak bat eginda, Felipe Hortz sartu da, sartze arjadanik Ismael Esteban eta hemen Inigo Gomez. Lehia bizian, txirrindulariak,
Eta nortasuna erakusten ari den txirrindularia Nadir Koledani da. Orain Lars Boom. Lars Bonek ez du hor aurkari gehiagorik nahi eta horregatik erritmoa gogortu egiten du. Badaki Ismael Esteban eta hoi sartzen baldin badira. Aurkari gehiago eta zailagoak izango dituztela menderatzen, Estangodri ere sartu egin daitekela, hortxe begira Aitor Hernandezen atzean nola den Estangodri eta ondoren baita Felipe Ors ere. Eta aurrean 3-4 menderatzea errezagoa da biztan da, 5 edo 6 izan ezkero eta horietariko bat Ismael Esteban baldin bada, Ismael Estebanek aurten egia esan, beste aurkari ia beldurra emateko moduko palmaresa osatu baitu 10 garaipen lortuta, Espainiako Kopan lider, Euskadiko Challengean ere lehendabiziko postuan, eta 33 urteko Kantabriara menderatzea aurten Euskal txirrindulari eta atzerritik etorritako beste gehientsuenei ere izugarri ari zaie kostatzen. Kosta bakarrik ez dute lortzen gainera. Ez dute lortzen, janik Espainiako Kopa irabazi du, bere ganatu du, atzo Lorrion irabazita, eta berak esan duenez azkeneko proban Valentzian ez du parte hartuko, eta munduko kopako probetara joango da, Namurrera joango da, eta hementxe Lars Boom, Igorren, Euskadi Basque Country Challengeko 3. proban buruan, Lars Boom, txapeldun noia, munduko txapeldun noia, jotzen ari da ez du aurkaririk nahi, 2008an lortu zuen, garaipena. Koledani eusten ari zaio, Elite mailako lehendabiziko urtean gainera. Lehen aipatu dut, 3 txirrindulari direla, maila guztietan munduko txapeldun izandakoak direnak, eta honek badu bereztasun bat, 23 urtez azpitik elitera pasa, eta hurrengo urtean bertan, estrelliko urtean lortu zuen garaipena hori, Radomir Šimunek eketzuenekin, gero egia da, Niel Salbertek berdindu egin zuela marka hori. Eta gero errepidean beha, inbestan aritu da, bueltan etapa bat, turrean beste bat. Arbidetan jokautako etapa gogoangarria irabatzen txirrendulari honek. Egia da errepidean ez duela hasiera batean zirudiena lortu, zeren berak ziklokrosa guztiaren arrazoietako bat hori izan zen, pentsatzen zuen arbidetako klasikoetan Flandriako turrean edo Pairruben garaipena lor zezakela eta palmares izugarria osa zezakela, hainbeste egorik ez du egin, protagonista izan da, podiunak zapaldu ditu, eta aurtengo denboraldi honetan gainera, denboraldi erdian, berak aipatu eta aztertu zuen gainera, errepidea utzi eta soil-soilik berriro ziklokrosean aritzea. Esben Neisekin ere aritu zen gainera hizketan, eta bilera bat baino gehiago egin zituzten Esben Neisek gaur egun duen Fidea taldeko, Fidea Telenet taldeko liderra bere izateko, azkenean ordea Esben Neisek Lars van der Haar Holandarra fitxatu zuen, eta orduan baztertu egin behar izan zuten Lars Boom fitxatzea, eta hor bitxikeria bat izan zen, bitxikeria edo tira. Lars Boomen eta Lars van der Haar Holandarren manager bera da, eta guztien artean erabaki zuten Telenet Fidea taldean Lars van der Haar fitxatzea eta Lars Boonek errepidean jarraitzea, hain justu ere, arestien esan bezala, Lotto Jumbon egingo du hurrengo urte. Nola bizi duten ziklokrosa Herberetan da Belgikan, erligioa da han ziklokrosa, eta garrantzi handia dauka ziklokrosak. Holandan da Herberetan, hor da Lars Boom. Iurgunea hartzen, Nadir Koledani, atzean Patrick Van Leeuwen, Estangodri, hortze jotzen, berriz ere. Nabarmen, Euskal Herrian lehiatzen ari den 3 lasterketatik, mailarik onen ematen ari den lasterketa hau da. Nola egiten ari den, Goruntz, berezkoa dauka honek, Lars Boomek. Ez du denbora asko hori behar izaten berezkoa duenak nabarmen hobetzeko. Hortxe, helmugako zuzengunean, Boom, Koledani, Van Leeuwen, Godri eta Felipe Ors. Oraingoz lortu dutena da, Ismael Esteban behintzat aurrera ez gerturatzea. Eta Ismael Estebanek aurrerakoekin bat egiteko, behartzen ari dire izugarrizko esfortzu egitea. Gero batetak zer gertatuko den, oraindik egin gotu, 15 minutu baino ez dara matzatela. Eta beste 45 minutu gelditzen dira eta gauzak asko aldatu daitezke, baina Ismael Esteban gaur oso estu hartu dute, batez ere Lars Boonek eta Nadir Koledani, 23 urtez azpiko Italiako txapeldunak, hasieran jarri duten erritmo hori esker. Estangodri aurrera egin nahian, Koledani pasatzen nahi du, baina ez usten italiar gazteak dena ematen, eta Ismael Estebanek Aitor Hernandez gainditu du. Aitor orain justuxiago, Segurazki hain bizi irtetearen ondorioak sufritzen ari da orain txirrendulari ermuarra. Ez da azken urtetako denboraldirik onena izaten ari Aitor Hernandez entzat. Eta Larrinagantzat ere ez. Azken 2 urte hauetan zertxo bait. Aurtengo denboraldi honetan behintzat Euskal txirrendularitzak ziklokrosak bera egin du nabarmen.
23 urte zazpikoetan Jokin Alberdi ere hor dabil, junior mailan 2 urteetan Espainiako txapeldun izan eta nazioartean ere proba ona lortuako txirrendularia. 23 urte zazpikoetan ez da bere mailarik ematen ari. Horre baditu bere arrazoi batzuk, arrazoia dira errepidean udaran erori txar bat izan zuela, denbora luzez egon behar izan zuela entrenatu gabe eta orain kostatzen ari zaio berriro maila harrapatzea, gero psikologikoki ere ez da bat ere erraza txirrendulari gazte batentzat, 15-16 urterekin junior mailan, garaipenak erruz lortu ziklokosean zein errepidean eta gero bapatean 23 urte zazpikoetan garaipen hori oso garesti dagoela konturatzea eta zure atzetik ibili diren txirrendulari batzuk ere aurretik ikustea psikologikoki hori eramatea ez da bat ere erraza, beraz hor nolabait arazo fisikoek eta psikologikoki maila aldatzeak dakarren zaitasuna denak elkartu zaizkio Jokin Alberdiri eta horregatik 23 urtez zazpikoen maila hori ere esan genezake arrakastaz behintzat umezurtz duela Euskal Ziklokosak eta elite mailan ere bai. Aurrera doana Stan Godri da, metro batzuk hartu ditu atzetik, berarekin batekin nahian Felipe Hortz, bum, adir, koleani Ismael Esteban da Panleuben. Sartzen ari da Ismael Esteban, bai. Sartzen ari da. Eta Aitor Hernandez pixka bat jokoz kanpo bezala gelditzen ari da. Ea lasterketa ze bilekera hartzen duen, litekena da orain Ismael Estebanek bat egiten duenean zertxo bait gauzak lasaitzea. Eta esango dute, bueno, hemen da hau, hemen da orain arte Euskal Ziklokrosak eta Euskal Herriko lasterketan izan den ogro agertu da. Nabarremena da behintzat Ismael Estebanek artengo azken 2 urte hauetan zen olako gorakada izan duen. Lehen ere ziklokrosean eta mendibizikletan ibilitako txirrendularia da, baina gero bizikleta utzi egin zuen eta azken 3 urte hauetan, 2014an itzuli zen ziklokosera, eta bere bilakaera nabarmen goruntzakoa izan da, eta aurten jaun eta jabe, lehen urtean ia etzuen garaipenik ere lortu, eta aurten dagoeneko 10 garaipen lortu ditu, eta ia nahi duen guzti egiten ari dela esan daiteke Ismael Esteban Torrelavegako 33 urteko txirrendularia. Hor da, Stan Godri, erberetarra atzetik Felipe Hortz haure maila honean ari da, gaztea, Valentziarra, ametzagan, 7. tokian zailkatu zen, asteasun 4. eta atzo 2. izan genuen Elorrion, Ismael Estebanen atzetik hor da Godriren atzean, Godri 2. izan zen asteasun, esprintean erabaki zen garailea, emozioz beteriko lasterketa ikusteko parada izan genuen, eta aurreko taldean sartzear Ismael Esteban. Horren buruan doan txirrendulari hori ez pentsa edo nordenik. Hori lehen urtean, 2015an, Holandako txapeldun izan zen 23 urte zazpikoen mailan, Holandako txapeldun ziklokrosean eta Holandako txapeldun errepidean. Beraz, ziklokrosean eta errepidean bietan lehen urtean, 2015an, Holandako txapeldun izan zen Stan Godri 23 urteko txirrendulari hori. Eta junior mailan, Europako txapelketan 3. izan zen bere aurretik Lars van der Haar eta Mike Teunissen sailkatu ziren, haie biak gero munduko txapeldun ere izandakoak dira. Beraz, hortik atera kontuak, txirrendulari honek zen maila duen, baina lehen ere aipatu dugun esken kasuan, 16-17 urterekin oso nahi izan eta orain zertxo bait behera egiten hasita dagoela ziklokosean gaur egun munduko kopa eta horrelako probetan, mailarik goreneko lasterketetan, ezin izaten baitu aurreneko 10 postuetan sailkatu. Sartu da janik Ismael Esteban, aurrean buruan aginte makila hartuta Godri, Felipe Hortz ere aurten maila honean dabil, eta ez du inok tarterik egiten, zaietu da Bum, zaietu da Godri, baina ezin izan dute Ismael Esteban atzean utzi, bereiekin bat egin du, eta hor da berriz ere Godri erritmoa bizitzen, ondo erantzuten ari zaio Felipe Hortz, Valentziarra, benetan etorkizun polita dauka Felipe Hortzek ziklokrosean, eta hortxe da atzea begira Hortz, baita Bum ere, ikusi dute hor dela Ismael Esteban, eta orain apur bat aldatu egingo da lasterketa, zuk izan duzu moduan, Xabier, baliteke apur bat paretzea. Segurazki bai, lehen garbi ikusi da behintzat Ismael Esteban jokoz kanpo utzi nahi zutela. Orain Ismael Estebanen berak agertuko da eta berak egoera zertxo bait lasaitu egin nahiko du esanaz. Ni hemenago, hementxe oraintxe begira gainera, bera buruan jarri da, beraz gauzak bere onera, urak bere ubidera eraman nahiko ditu Ismael Esteban Kantabriarrak. Stan Godriren kontuekin amaitzeko, badu beste bitxikeri bat, Alfonso.
junior mailan Holandako errepideko txapelduna izan zen, esprintean. Baldakizu nor menderatu zuen, Dylan Groenewegen. Lotto Jumbon sprinter, haundi izateko bidean den txirrendularia. Dylan Groenewegen, orain profesionaletan aurten 8-9 garaipen lortu duten txirrendularia, junior maila menderatu egin zuen, baina horra lehen esandakoaren adibide bat. Junior mailan ura adina edo gehiago bat zen Stan Godry, gerora Dylan Groenewegenek gora egin du, Stan Godryk ezin izan du bilakera hori bete. Kontu orain, buruan da Ismael Esteban, aurrera egin du Kantabriarrak, ez du ustekaberik nahi, eta denboraldi honetan Euskal Herriko ziklokorsean nagusi nor den, erakusten nahi du berriz ere Torrelavagakoak, hortxe ari da jotzen, Bumek jarraitu nahi dio, eta orain bai, bizitzen ari dela erritmoa Ismael Esteban, Bum, Felipe Orts eta Koledani, aztera xago jadanik Godry, Van Leeuwen eta Aitor Hernandez, eta tartea egiten ari da aurreko multzoa, eta jadanik atzean geratzen ari dira Godry, Van Leeuwen eta Aitor Hernandez. Gogor, bizi eta indartsu hasi du lasterketa Aitor Hernandezek, baina orain behera egiten ari da ermuarra, hortxe laukotea, buruan ari den laukotea, atzara begira Ismael Esteban, hortxe dakusa Lars Boom, baita Felipe Orts ere, eta laugarren tokian Nadir Koledani. Lasterketa oso polita doa, alde txikiekin, ziklokosak batzuetan gaitz hori izaten du, lehendabiziko edo bigarrengo itzulitik garbi ikusten dela nortzu diren gizonik indartsuenak eta haiek izugarri nabarmentzen direla eta tarte handia lortzen dituzte beste guztiak jokoz kanpo geldituz, baina kasu honetan ikusten da lau behintzat garaipenaren lehien dabiltza, beste 3 palau ere ez dabiltza oso aparte eta uste dut kopuruaren aberastasun horrek lasterketa bera ere edertu egiten duela. Eta asteasuko emaitza izan zen horren adibide gorena izan ere, lau txirrindulari esprintean ailegatu ziren. Oso bukaera polita izan genuen. Eta uste dut ikuskizunari behintzat baldintza horrek lagundu egiten diola. Parekotasunak eta ez hasieratik garbi edukitzeak nork irabaziko duen. Eta Ismael Esteban, hor da, hemen nago ni, esan ez. Euskadi Basque Country Challenge-eko liderra, Espainiako kopako garailea, Jaunda jabe. Bai. Jaunda jabe Euskal Herriko errepidetan, edo errepidetan ez, barrutietan, eta Espainian edo Espainiar estatuan jokatu diren beste proba guztietan ere. Izugarria da txirrindulari honek azken 2 urteetan izan duen gorakada. Iaz ez zuen garaipenik lortu, baina iaz Espainiako rankinean 2. posturaino igo zen, Espainiako txapelketan 3. izan zen, Espainiako kopan 2. aurreko urtean bere, esan dezagun, berragerpenaren urtean, rankinean 5. zegoen, baina lehen urtetik aurten gora, edo 2014-15 denboralditik iazkora, 5. postutik 2. gora egin zuen eta aurten jaun eta jabe. Pentsa, 30 urtetik gora txirrendulari honek nolako bilakara izan zuen. Egia da, bere mailarik onena orain arte behintzat, 2004-2005 urtetan izan zuela, bera, 23 urtez azpikoetan 2 aldiz Espainiako txapeldun izan zen eta bitxia da. Bitxia da oso, zeren 2 erkidego desberdinekin korritu zuen. 2004an Valladoliden Espainiako txapeldun izan zenean Kantabriako selekzioarekin korritu zuen. Eta 2005an Busturian Espainiako txapelketa jokatuta irabazi zuenean Euskadiko selekzioarekin parte hartu zuen. Horre badu arrazoi bat orduan, orain ez dakit, baina orduan mintzat Karrantzako neska batekin ibiltzen zen eta Karrantzan bizi zen eta Karrantzan egon zen enpadronatuta eta horregatik, edo erroldatuta, eta horregatik Euskadiko selekzioarekin korritu zuen txirrendulari honek, eta 2005an Busturian, David Sekoren jaioterrian, 23 urtez azpikoetan Espainiako txapelketa lortu zuen Ismael Esteban, aurtengo ziklokosaren Euskal Herriko lasterketa guztietako nagusia. Hor da, jotzen Ismael Esteban, tenkatuta multzoa, Bum, Orts eta Koledani, atzean geratu da Godry eta atzetik aurrera egin du Torrelavagakoak, jotzen ari da, erantzun nahi dio Bumek. Eta meritua dauka Ismael Estebanek besteak beste lana egiten duelako, ez da esan dezagun bere ogibidea, ez da txirrendularitza baizik eta berak babesle duen maestre bizikleta dendan lan egiten du, eta berak dionez behintzat entrenatzeko eta erraztasunak ematen dizkiote, baina nahi adina denborarik ez omen du
Eta hala eta guztiz ere pentsa, azken urte hauetan Euskal Txirrendulariak Javier Ruiz de Larnaga eta batez ere Aitor Hernandez Jaun eta Jabe izan dira, bai guztiak menderatu eta haiei aurre hartuta dabil aurtengo denboraldi honetan txirrendulari hori. Helmugatik pasako dira berriz ere txirrendulariak, 6 itzuli faltako dira helmugarako. Aurrekoekin batekin nahian Godri eta Van Leuven, Aitor Hernandez bera ere bai. Hortxe da, 6 itzuli helmugarako, 27 minutu bete dira jadanik. Eta momentuz, ondo, Lars Boom bera ere. Oso ondo, Alfonso, Jotzen ari da. Konfiantza hundiarekin ikusten dut gaurko honetan Lars Boom. Eta gaitasuna behar den lekuan aldapa gora, hor erakutsi nahi du bere benetako maila. Badaki bihurgunetan eta besteak gehiago direla, jaiotasun tekniko gehiago daukatelako, baina pentsa pila asterketa korritutan nola jarri den txirrendulari hori, eta bihurgunetan oraindik badauka zer findua bere teknika, baina nabarmen konfiantza hartu du eta gaurko lasterketan ikusten zaio hori. Baina errez erantzun dio Ismael Estebanek azken metroetan, sasoiko dela erakutsiz. Eta benetan lasterketa polita ikusten ari garena. Hortxe da Ismael Esteban, bum, Koledani hortz eta Godri sartu da jadanik errueretarra. Eta gogotxoari da Lars Boom. 5 txirrendulari horien artean eta teknikoki dituen zailtasunak aipatu ditugunez, 5 lasterketa buruko 5 txirrendulari horien artean aurreko bihurgunean hanka atera duen bakarra Lars Boom izan da. Horrek erakusten du konfiantza hundirik ez daukala eta badazpada ez erortzeko ere, ezkerreko hanka atera du, ezkerrera zen bihurgunea eta berme gisa edo hanka atera du. Beste guztiek konfiantza gehiago nonbait, gehiago ibilitako gizonak dira, bazekiten ez zirela eroriko eta horregatik pedalei emanaz hartu dute bihurgunea. Ez du aginte makila utzi nahi Estebanek. Atzen utzi nahi du Lars Boom. Atzo garaile izan genuen Elorrion Ismael Esteban. Eta Boomek ez dio aurrera egiten utzi nahi. Koledan ere ondo. Boomen atzean. Txirrendulari txikia. Eta benetan polita doa lasterketa. Patrick Van Leuven eta Aitor Hernandez sartu ezin da. Beraientzat erritmoa gehigizkoa da. Eta gurpilera ailegatzen baldin badira ere uste dut. Aurrean erritmoak bizitu bezain pronto berriro ere salkapena nahiko berdintxua geldituko dela. Atzera egin beharko dutela Patrick Van Leuven, Holandarrak eta Aitor Hernandez ermuarrak. Ismael Estebanek nahi baina ezin du. Ezin ditu atzan utzi aurkariak. Eta hementxe estan Godri, asteazun bigarren izan genuen gizona. Eta begira, Ismael Esteban meharra, orbuskeraz txikiagoa, eta Lars Boom garaia. Util oso garaia da Lars Ihartxua. Boom. Ia metro eta 80 zentimetro ez ditu aparte txirrendulari horrek. Oso mutil Hortxe da. tentea. Hanka atera behar izan du Lars Boomek. Aurre egin nahi du Koledanik, Van Leuven eta Aitor Hernandez hemen. Eta hortxe da Ismael Esteban, ia tarta egin duen Kantabriarrak. Hortxe da, bum, pedaletik hankatera, baina aitaren batean bat egin du Ismael Estebanekin, hortxe, unea. Hortxe pedal kolpe pare bat galdu ditu. Baina abiedura motela izaten denez, horrelako lekuetan ez da inbesteko galerarik izaten. Aurretik doan txirrendulari ere ezpaitu atzu baina askoz ere azkarrago. Hor justu aldapa ateratzea izaten da kontua eta horren lekuko hau. Hori abiedura handiko leku batean gertatu ezkero, lortzen den tartea, zuloa, askoz ere handiagoa da. Aldapatik ateratzeko gunea esan duzu. Gaur egun, txirrendulari batzuk bi platerekin dabiltza, beste batzuk batekin. Eta batekin dabiltzan guztiak, esaten dutenez, kosta egiten zaila hoitzea, bihurgunetatik eta aldapetatik ateratzerakoan, erritmoa hartzerakoan, kosta egiten zaiela hoitzea, ze gora eta bera pinoiak egin behar dituztela, eta orduan asko jokatu behar dutela. Besteak beste Ismael Estebanek eta Aitor Hernandezek. Eta, bueno, apurka hoitzen ari direla, eta benetan gustora daudela orain. Mendiko bizikletan nagusitzen hasi den
kontua dela esan genezake. Aldaketa hori nabarmen mendiko bizikletetan izan da, garai batean 3 platera izaten zituzten, gero goi mailakoak 2 platerera jetzi zuten eta atzeko pinoiak askoz ere altuagoak izatea, koroa gehiagoko pinoia jarri zituzten eta orain mailarik oneneko bizikleta gehienak behintzat, ohiko salmentara platera bakarrak ere izaten dira, kontua da atzean lehen 8 9 pinoi ziren lekuan, edo koroa ziren lekuan orain 10 eta 11 badirela eta koroa gehienekoak, kasu batzuetan 46 hortzeko koroak ere badirela atzean, beraz horrek izugarrizko maglutasuna ematen dizu eta horregatik platera bakarra nahiko izaten da zenbait kasuetan. Bizikleta zertxo baita arindu ere egiten da, ez baita aurreko aldagailurik behar izaten, heldulekuen ere ez da hartarako gailu berezirik izaten, eta gramo kontuak eta besterik ez dira, baina txirrindulari batzuentzat fisikoki baino psikologikoki garrantzitsuagoak diren kontuak dira. Aurreko boskotea berriz ere helmugatik pasatzeko prest, 6. sartu da, baita Aitor Hernandez ere sartzear da. Hortxe da, 9 zenbakiarekin Aitor Hernandez, Van Leeuwen sartu da, atzera begira Koledani, Godri, Esteban, Hortz, Boom. Aurrera egiten Aitor Hernandez. Zazpikotea buruan. Eta benetan polita lasterketa gaurkoa, Koledani. 48 dosal hori azkenekoa, hor atzean den hori, oraindik ez agertu. Hor agertu den hori, doblautako txirrindularia da, Oier Ajuriagerra. Eta ez da lasterketan garaipenan lehian dabilen horietariko bat. Aitor Hernandez begira, atzean lehen sufritzen aritu eta aurrera pasa orain eta buruan jarri da. Aurrean mantxotu egin dute erritmoa, sartu da, eta hori baliatzea nahi du Aitor Hernandezek. Baina berriz ere hor da, buruan, Estan Godri. Nadir Koledani oso ondo kokatuta. Lehen da biziko itzulietan aurpegi eman du, orain Daniel Pontoni nonbait esan du, lasaitzeko, eta bestea mugitzen direnean aie erantzuteko, baina berak aurpegi askorik ez emateko. Begira hor, Lars Bon orain berriro ere, hanka zabalduta, hanka aterata, batez ere hor bizikletak irriste egin ezkero ere, berehala hanka bota eta lurrera ez erortzeko hartutako neurri erakutsiz. Eta hortxe berriz ere Estan Godri arriskatzen, bizikletak irriste egin hor begira, eta horregatik atera behar izan du berak hanka, eta segurtasuna ziurtatzeko Lars Bonek aurreko itzulian bezalaxe. Ez da lukatzik barrutian. Barruti azkarra, bizia, teknikoa, eta horregatik aldeak egitea oso da zaila. Hortxe, zazpikotea, eta tartetxo egin da Boom eta Aitor Hernandezen artean, hortxe aurrera egin nahi du Felipe Horzek. Eta buruan aldaketa ugari, batean Esteban, bestean Boom, bestean Godri. Zulotxo txiki bat egiten gainera, Estan Godriren erritmoaren ondorioz. Nadir Koledani 23 urte zazpiko Italiako txapelduna eta Lars Bon. Oso ondo ari da jokatzen Lars Bon, Buru askoz, zuhurtziaz, eta gaur garaipena nahi du Lars Bonek. Ea gorputza nola erantzuten dion azkeneko itzulietan, baina jokabidez behintzat uste dut asmatzen ari dela. Denbora guztian buruan da Lars Bon. Ondo eusten ari zaio Godriren erritmoari. Ismael Esteban dabil orain zertxo bet atzeratuta. Lehen egindako esfortzuek ordaintzen edo. Eta Godri ere indartxu, hor da Koledani. Gogoratu, 23 urte zazpiko txirrindularia dela, Italiako txapelduna. Hemen, Boom. Berriz ere aurrera egin daian atzetik Ismael Esteban. Hortzen atzean sartu nahi du. Itxikeri bat baino ez da, baina Lars Bon eskularrurik gabe dabil. Besteak badituzte eskularruak, Lars Bonek ez, eta hori Mathieu Van Der Poelek ere askotan egiten du eskularruekin atera, eta gero lasterketan dabilenean kendu egiten ditu, eta eskurtxik. Inolako babesik gabe, eta aurreko txirrendulari horien artean, bera eta Van Leeuwen dira. Holandarrak nonbait horretan aritzen zaleak dira. Eta Xabier ondo ari dena Koledani, Ondo... Oso ondo. Gaztea eta
Hasieran gainera ekimena berak izan du, Ismael Esteban jokoz kanpo utzi nahirik edo, eta orain beste eutsten, baina beti lasterketan oso ondo sartuta. Ikusiko dugu Ametzagan eta bereziki Asteasun azken itzulietan komeriak geixiago izan zuen. Bai. Ezin izan zien gero garaipena eta podiuneko postua lortu zituzten txirrendulari eutsi azken itzulietan, baina gaur lasterketa erdia jira eta gero oso ondo ari da jokatzen Nadir Koledani gaztea. Aurreko laukotea tartea egiten ari da, buruan gogoratu Kodri, Koledani, Bum eta Hortz, atzetik Ismael Esteban, Aitor Hernandez eta Patrick Van Leeuwen, eta Kodri buruan jarri denetik, erritmoa bizitu duenetik, bakoitza ahalduen egiten ari da. Hortxe da, 23 urteko txirrindulari herberetarra, Bum, oso ondo, Lars Bum, eta gora egiten ari denare, aste honetan Felipe Hortz da, Espainiarra, atzo bigarren izan genuen Elorrion, eta hortxe Ismael Esteban challengeko liderra, gurpilean sartu nahian, Aitor Hernandez ere hortxe, hortzak ez duturik, Patrick Van Leeuwen, eta jotzen berriz ere Stan Godri, ondo eusten ari zaio Koledani, hor sartu nahi du Lars Bumek, 2008an munduko txapeldun izan zen txirrindulariak, bihurgunea, eta oraintxe pasako dira berriz ere helmugatik atzera begira denak. Hementxe Esteban, Aitor Hernandez eta Patrick Van Leeuwen, metro batzuk galduta, atzera begira buruan Koledani. Hementxe buruan den laukotea, atzeko hirukotea sartu nahian, eta lau itzuli besterik ez, proba amaitzeko. Nekean nabari zaio jadanik Aitor Hernandezi bisaian, atzean geratzen Ismael Esteban, orain Koledani erritmoa bizitzen aldapagora, eutsi nahi dio Lars Bumek, hortxe da italiar gaztea. Bikain Koledani, Koledani gainera, matematikoki txalangea bera, ez 23 urte zazpikoena, txalangea bera eramateko aukerarik ere izan lezake. Ismael Estebanek duen abantaila da Stan Godrik esate baterako, Asteasun bigarren postuan zelkatu zen txirrendularia, etzela Ametzagan izan eta horren bestez puntuetan ez dagoela aurrean, baina Koledanik irregulartasun gehiago izan du, 6 puntuko aldea dago, eta egia esan, zaila dauka, baina Ismael Esteban jokoz kanpo uzteko ahalegina ikusten diot, Nadir Koledani orain egiten ari den ahalegin horri. 6 puntuko aldea ateratzen dio Estebanek Koledaniri, 7 Aitor Hernandezi, gogoratu, garaileak 15 puntu eskuratuko lituzkela gaur, bigarrenak 14, hirugarrenak 13, eta ikusekin behar, nola bukatzen den lasterketa, baina hortxe da, Koledani orain buruan bakarrik metro batzuk hartuta, italiar gaztea atzetik Stan Godri. Orain arte inork eraso bati atera dion, zukurik handien ateratzen ari zaio Nadir Koledani. Lars Bum, Felipe Hortz, atzean Ismael Esteban eta Patrick Van Leeuwen, Aitor Hernandez eta bikain Nadir Koledani. Ondo jodu, helmugatik pasata aldapan erasoa Nadir Koledanik, eta hortxe da bakarrik buruan, batein nahi du berarekin Stan Godrik, atzean sartu da jadanik herberetarra, eta maila paregabea ematen ari da italiarra Nadir Koledani, metro batzuk hartuta buruan Koledani eta Godri, atzean Bum eta Felipe Hortz, aurrera egin nahi du Lars Bumek. Zuzengo horietan indarrak abantaila dauka eta horretaz baliatzen da Lars Bum aurrekoekin bat egiteko. Aurrean gainera Nadir Koledanik ikusi duenean Stan Godri gurpilean sartu zaiola, zertxo baita erritmoa moteldu egin du, eta Lars Bumek egin duen esfortzuarekin batera eta aurrekoen erritmo moteltzeak ekarri du berriro ere, segura eskiune batetik bestera, lau txirrendulariak elkarren errenkadan bata bestearen gurpilean izango direla. Hau da indarra erakustaldia ematen ari dena Koledani. Hortxe Bum ere sartuko da aurki, hementxe berriz ere zutik jarrita Koledani. Txalotzeko benetan. Maila ematen ari dena. Koledani erakusten ari den jarrera. Txirrendulari txikia da,
Bai. Baina Daniel Pontonik bere aita pontekoak erakutsi zuen txirrendulari handia izateko ez dagoela zertan neurriz eta altueraz oso garaia izan beharrik. Arrate alde hontan esango luketen moduan, txikerra baina gogorra, Koledani. Bai horixe. Hortxe da, buruan, 23 urte zazpiko liderra, baina eliteko selkapenare irabaz lezake, baina zail dauka, hortxe da, bosgarren postuan jadanik aurrera egiten Ismael Esteban, Patri Van Leeuwen, Aitor Hernandez, alegin betean, eta atzera begira, italiarra, itxatxita, gurpilera, itxatxita, Godri, eta laukoteak metro batzuk lortu ditu. Behin baina gehiagotan ikusi dugu eta begira orain ere Lars Boone nola horlako ariketa batzuk, luzamendu batzuk bezala egiten ditu, gerrialdetik eta sufritu egiten du. Eta Euskal Herrian lasterketa hauek korritzera etorri denean, bera Bilbon egonda ostatu hartuta, eta jakin badakit masaje maile bat eskatu zuela, gerrialdetik eta dezente sufritzen duen txirrendulari delako, eta neurri batean aurreko urtetan ziklokosa pixka bat baztertzearen arrazoiare hori izan da, gerrialdetik eta baduela alako utxune bat, arazotxoren bat, eta orain lehen da biziko lasterketa korritzen ari denez, eta posturak eta desberdinak eta direnez, areta gehiago ari da nonbait antzematen gerrialdean duen arazotxo hori Lars Boone handia. Errepidea ipatu duzu eta gogoratu behar da, challenge honetan, errepideko gizunak izan ditugula, piztak beste, Piñatin Txausti izan genuen ametzagan, eta challengeko aspada ere, atzo elorrian ere, Omar Fraile izan genuen. Badirudia, purka-purka berriz ere errepidekoak itzuli daitezkela prestaketa moduan. Ziklokrosak mesede izango luke behintzat, Alfonso. Eta uste dut, eskertu behartzaiela, Beñatin Txaustiri eta Omar Fraileri ziklokosera alako kiku txiki bat eta gerturatze txiki bat egin izana. Horre beti ere jendea eramaten du, jendea eramanez gero ziklokoserako zaletasunare az egingo da, umeek eta gaztek ere errepideko izerrak bertan ikusi ezkero baten bati zaletasuna sortu egingo zaio eta hori biztan da onuragarria da. Historikoki gainera beti txirrendularin batek edo beste ziklokosen ere oinarritu izan du bere prestaketa, Fede Txabe, Jokin Mujika, Tati Egiarte, errepide utzi eta gero ziklokosen ere aritu zen, eta errepidean txirrendulari handi asko izan direnak ere, ziklokosen aritu ziren gaztetan, beste Iba Maio, eta Mikel Artetxa, Aimar Zuberdia, Mikel Zarrabetia, batez ere Bizkaian joera hori nabarmena izan da, Gipuzkoan eta Araban ez da horretara goiturarik izan, baina uste dut, hori orokortuko balitz, ziklokosa behintzat mesede handia izango lukeela, denaren premia dago, Euskal Ziklokosa bera egiten ari da nabarmen, izan ziren urte batzuk, 2000 urtea hasi baino lehenago, Espainiako txapelketa batean gogoan dut Teleriarten 12 dominetatik uste dut 11 Euskal txirrendulariek lortu zituztela, azken uste hauetan Euskal txirrendularientzat Espainiako txapelketan domina garestitu egin dira, eta horrek adierazten du bera egiten ari dela eta Euskal Ziklokosak egoera irauli beharra dauka garaibateko ohiturari eta tradiziori jarraitu nahi baldin badira. Hiru itzuli, helmugarako hortxe da aldapatxoan, Estan Godri, Koledani, Felipe Ors, Boom, Van Leeuwen, eta atzean metro batzuk galduta Aitor Hernandez eta Ismael Esteban. Gaur justuago dabil Ismael Esteban, gaur justuago, gaur Gandorra ez dabilki ainarro. Ez, eta badirudi atzoko nekea igartzen ari dela Ismael Esteban, esan dugu, jadanik Espainiako kopa irabazi dura atzo Elorrion irabazita, challengea bideratuta dauka, behinik behin, baina ezin da axolagabekeriaz aritu gaur barrutian, Koledani hor dagoelako, 6 puntuko aldea ateratzen dio Ismael Estebanek Koledaniri, eta eutsi egin barko dio postuari Ismael Estebanik, 7. postuari, challengea irabazteko hortxe da liderra Ismael Esteban. Hortxe, ozta dabil orain. Horre, ozein matxura edo izango balu eta postu hori galduko balu eta Nadir Koledanik irabaziko balu. Euskadi Basque Country Challengea bera, italiarrarentzat izango litzateke, eta orain arte izan duen nagusitasuna pikutara joanteko arriskuan legoke Ismael Esteban. Gogoratu, 6 puntuko aldea dagoela, garaileak 15 puntu hartuko dituela, eta 7. bederatzi 6 puntuko tartea. Baina Ismael Estebanek 2 lasterketa irabazi dituenez,
puntutan berdinduta Bai. baleude, arautegiak dio, garaipen gehien lortu duen txirrendulariak izango duela lehendabiziko postua. Tentu aldiz. Ibili beharko du Ismael Estebanek. Aitor Hernandez atzean gelditu da. Orain 7garrena da, 6garrena Ismael Esteban aurrera egin du kantabriarrak. Hortxe da, italiar txikia, Koledani. Luze egin da multzoa, banan. Aukera anitzetako lasterketa ikusten ari gara, buruan zenbait aldaketa badira, buruan gainera ausardiaz jokatzen ari diren txirrendulariak bat baino gehiago dira, eta horrek izugarria aberastu du ikuskizuna. Begira orain Patrick Van Leeuwen bera ere, ausardiaz aurrera egiten ari da, eta holandar horrek zerbait egin nahi du. Gaur hemen holandarrak dira, Europa aldetik etorritakoen artean gehien nabarmentzen ari direnak bada Belgikar bat, Angelo de Cler, Mario de Cler, hiru aldiz munduko txapeldun izandako txirrendularia handiaren semea, baina aitak berak eta errealitateak ere erakusten dute eta onartzen dute. Aurreneko 10 postuetan sailkatzea kosta egiten zaiola Angelo de Klerk Belgikarrari. 11garren tokian doa Angelo de Klerk, 2 minutu da 20 segundora jadanik. Eta hortxe, hortzak estututa Aitor Hernandez, bien bitartean, jotzen Koledani. Nola ari den jotzen gainera. Ismael Esteban ere sartu da, aurreko taldetxoan. Aurre hartu dio gainera Felipe Orsi, aldapatxo horretan. Eta bere burua bihurrituta, ia lasterketa osoan txirrendulari hau, Aitor Hernandez. Eta hementxe, buruan, 6 gizon, 7garrena, metro batzuk galduta Aitor Hernandez. Lehen euskalduna. Ismael Esteban berriro sartu da, eta ez dakit lasterketaren lehendabiziko erdian egin duena ez ote duen egin nahiko. Hasieran atzeratuta ibili da, aurrekoekin bat egin eta burua hartu du, gero lasterketa erdian berriro buruan esfortzuak egitearen ordainez edo zertxobait atzeratu eginda, baina lasterketa amaitze aldera berriro ere atzetik aurrera egin eta burukoekin bat egin anzio egiteko prestatzen aritu daiteke Torrelavegako txirrendularia. Eta zer nolako lasterketa burutzen ari den Koledani, txapela kentzeko moduko froga egiten ari da Koledani. Orain 3garren tokian Van Leeuwen, bere aurrean Godri. Daniel Pontonin aholkua jaso du eta orain hor eskuira bihurgune hartzen dutenean berriro ere jasoko du. Hor aurrean dabiltzen guztien artean bera da gaztena Nadir Koledani. Besteak askoz ere veteranoak dira, denak ez. 23 urte baititu Stan Godrik eta 22 ailegatzeko dago oraindik Felipe Ors, 23 urte zazpikoetan Espainiako txapelduna ere. Bihurgunea eta gero, jotzen Van Leeuwen, luzatu du taldetxoa, sartu da buruan Ismael Esteban, eta lehenengoz buruan ikusten dugula Patrick Van Leeuwen. Hortxe. Azkeneko bi itzulietan sartuko dira une batetik bestera. Atzera begira. Van Leeuwen, Koledani, Godri, Lars Boom, Ismael Esteban, Felipe Orts, metro batzuk galduta hauek eta atzera xago Aitor Hernandez. Hor da. Koledani berriz ere. Aldapagora jotzen nahi izango du italiarrak, bi itzuli amairarako emozioa nagusi gaur. Igorreko ziklokrosean, 40garren ekitaldian, Olabarriko zelaietan hortxe da Koledani. Begira bun. Gaitasuna indarra behar den lekuetan Lars Boom beste batzuetan baino hobeto dabil. Bihurgunetan baina asko zero hobeto. Begira Koledani dena ematen ari da. Ondo eusten ari zaie Boom eta Godri. Eta azken itzulian erabakiko da. Gorko garailea hortxe da Koledani txikia. Aurreko itzulian bezalaxe aldapa gora jodu. Nadir Koledanik ez du lehen aurreko itzulian adinako zulori zabaldu. Baina indartxu da bilera erakusten du. Stan Godri bigarren, Lars Boom hirugarren oraingo honetan hanka ateragoe gainera. Konfiantza hartzen ari da. Hor Patrick Van Leeuwen eta Ismael Esteban. Egin kontu, Aidan Nuñok emakumezkoetan lortu duen garaipenean ere antzeko jokabidea izan duela. Azken bi itzulietan egin du aurrera. Aldapagora erritmoa bizitu eta aurkari egatzean utzita. Horretan ahalegintzen ari da azken hiru itzulietan txirrendulari hau. Nadir Koledani. Ondo Boom.
aurreko biekin bat egin nahian. Hemen Van Leeuwen eta Ismael Esteban, metro batzuk galduta, jadanik atzera xago Aitor Hernandez. Buruan 3 gizon momentu honetan. Ia zer egiten duten Van Leeuwenek eta Ismael Estebanek, atzean geratu dira Aitor Hernandez eta Felipe Orts. Felipe Orts bete egin da nonbait. Lehen 3-4 postuetan ibili da une oro, baina azken itzuli hauetan bete eginda eta atzera egin du txirrendulari valentziarrak. Eta ondo Lars Boom, ondo kokatuta beti. Begira, zenbat ariketa egin behar izaten duen Lars Boomek, gerri hori zertxo bait, hor daukan karga edo hor daukan neke eta minzorri pixka bat ere, arindu alizateko. Ia itzuli orotan ikusten dugu aukera duenean, erritmo zertxo moteltzen denean, luzamendu keinuek egiten ditu, bizkarrean duen arazoa gutxitzeko. Eta horrela, heldu ezkero azken zuzengunera, azkarrena, Godri. Erne Godrirekin, lehen ere esan dugu Dylan Groenewegen menderatu zuela, Holandako junior mailako txapelketan, eta gizon azkarra dela. Giarrez ere ikusten da, beteskagoa da, giar gehiago dauka. Horrek teorian, indar gehiago, potentzia gehiago ematen dio. Sprinter gorpuzkera dauka, Stan Godrik. Egia esan, aukera izan zuen asteasun, baina ustekabe eman zuen Ismael Estebanek esprintean, aurrea hartu zion Estebanek erroetarrari, baina ikusekin behar gaur zer gertatzen den. Hor sartu da Koledanerin atzean Esteban, Van Leeuwen, Godri, Koledani, Esteban eta pum! Ismael Esteban ere pixkanaka burura gehiago gerturatzen ari da. Izan ditugun larri askoak, 7. postuan eta ibilitenean, baina orain berriro ere aurrera gerturatu da, azio egiteko prest, txirrendulari Kantabriarra. Hemen Aitor Hernandez eta Orts. Ez dute amore emana zenbat sufrimentu, ze hanketako mina dagoen hor. Ze derra gorko lasterketa, baina zen olako adore eta kemena. Ez dute atzean gelditu nahi, txirrendulariak dira, lehiakorrak dira, gogorrak, amore ematen ez dutenak. Hortxe dira, buruan direnak, Van Leeuwen, Godri, Koledani, Esteban eta pum! Benetan amaiera polita ederra ikusten ari garena. Hortxe Patrick Van Leeuwen. Azken itzulia eskaini behar diguten txirrendulari hauek. Batzuk urrutetik jo nahiko dute, beste batzuk esprintean izango dute itxaropena. Batzuk bihurguneak baliatu nahiko dituzte, beste batzuek indarra behar den lekua. Bakoitza dituen baliabideak erabili nahiko ditu hemen. Aurkariak menderatu eta garaipena lortzeko. Ez dirudi bi itzulinen faltan, desberdintasuna handiri dagoenik. Eta ikusiko dugu azkeneko itzulian zen olako aztarrika eta eraso festa ibiltzen duten txirrendulari hauek guztiek. Jotzen ari da Van Leeuwen. Eta atzean sartu nahian Stan Godri, Ismael Estebanek ostopetan Lars Boom gainditu du. Baita Koledani ere. Hortxe da, 3. tokian Ismael Esteban, 4. Koledani eta atzean Astanaren maiotarekin Lars Boom. Patrick Van Leeuwen, azken itzulitan ageri da txirrendulari herberetarra. Eta benetan maila ona ematen ari dira gaurkoan. Txirrendulariak benetan lasterketa polita ederra, ikusgarria. Patrick Van Leeuwen txalangeko lasterketarik onena erida egiten gaur. Ametzagan asko sofritu zuen, asteasun 5. postuaren lehian ibili zen, gero arazoak izan zituen eta horregatik atzeratu behar izan zuen. Baina gaur adinako protagonismorik eta lasterketa barruko garrantzirik ez du izan ez asteasun ez da Ametzagan ere. Oraintxe sartuko dira aurki helmugako zuzengunean. Eta begira nola aurreratu nahi duen Ismael Estebanek. Ismael Esteban, aurkokin batekin nahian. Hauxe da erabaki jarri, azkeneko itzulia. Azken itzulia, eta ikusiko dugu, ia zer egiten du Begira Ismael, buruan sartu nahi du. Buruan sartu nahi du azkeneko atapan. Sartu da, buruan, bihurgunea eta lapa iritsiko da. Jotzen nahi izango du horre Ismael Estebanek, baita Koledanik ere. Jotzen ari da Ismael Esteban. Jotzen ari da Ismael Esteban. Bera, begira Lars Boom ere eskuinetik nola aurreratzen saiatzen ari den. Orain jotzen ari da, orain bai, bete eginda, Godrik aurre hartu dio, Koledani ere hor, Lars Boom ere gainean. Denak parean. Eta atzekoikiko tartea zabaldu egin dute.
Van Leeuwen Horrek atzean. erakusten du erritmo asko bizitu dutela. Txartxar zen talde txoan dira Aitor Hernandez, baina atzean geratu da ermuarra. Eta Felipe Orsere jokoz kanpo. Erritmoa bizitu egin dute, gogortu egin dute. Eta hor da, Godri. Ismael Esteban da Koledani atzera xeago, hor bum, hanka aterata. Eta ikusgarria izaten ari da bukaera. Godri Esteban da Koledani, metro batzuk galdu ditu Janik Bumek. Hirukotea sortu da buruan. Urrengo zuzengunean berriro ere sartu nahiko du Lars Bonek. Zuzengunetan indarra baita erabakigarria. Eta horretan orain arte behintzat bestek adina izan da. Astana taldeko landarra begira sartu da. Leuen. Eta sartu da bum. Eta Estebanek eutsi nahi dio Godriren erritmoari. Hortze jotzen ari da orain Esteban. Buruan jarri da Kantabriarra. Koledani ondo erantzuten gurpila nahi du. Ismael Estebanen gurpila nahi du Nadir Koledan italiarrak. Hortze buruan Esteban. Atzean Koledani. Jotzen ari da Kantabriarra, jotzen ari da Kantabriarra. Lars Bon begira berriro ere gerritako minez. Gerritatik sufritzen ari da aurreko itzulien ere keinu berbera egin du inguru horretan bertan. Tartetxoa dago aurreko hirukoaren eta atzeko bikoren artean. Bumek Godrirekin bat egin nahi du hor. Igorreko ziklokosak izan duen inoizko lehiarik estuena ikusten ari gara. Parekatuena. Eta ez harritu asteasun bezala xeago ere esprintean amaitzea. Bai. Eta teorian azkarrena Godri da, baina esan dugu asteasun Ismael Estebanek garaipena eragotzi ziola. Ismael Estebanek irabazi zuen. Eta hortxe da. Begira Koledani. Txikia, gaztea. Garaipena nahi du Igorren. Bikain gaurkoan italiarra. Nortasun handiko txirrindularia da. Txikia, baina benetan kementxua, doretsua, gogorra da. Nadir Koledani, Italiako txapelduna. Atzean du Ismael Esteban, challenge honetako liderra. Estan Godri, tarte egin dute aurrekoek, aldapatxoan hor hortzak estututa. Ismael Esteban gelditu gindan eta atera behar izan du. Larri erritmoz motel txamar Lars Bon eta Patrick Van Leeuwen ere. Jotzen ari da Koledani, ikusi du Estebanek hanka atera duela. Eta erritmoa bizitzen ari da Nadir Koledani. Indarrez justu xamarra ailegatu dira azken aldapa horretara, motz eta piko horretara. Hortxe Koledani, Godri eta sartu nahian Ismael Esteban sartu da. Erne Godrirekin hortza zorrozten ari da. Ez da aurpegirik ematen ari azken itzuli hauetan. Gizon azkarra da, babesean doa, eta gaur garaipena nahi du Rabobank taldeko landarrak. Buruz jokatzen ari da Estan Godri. Ja, oztopoa nola gainditzen dituzten. Oztopoak, bizikletatik jaitsi. Lehen da biziko txunen erori egin da hor. Ondo Esteban. Erne Estebanekin ere eskuinetik aurrertzen. Bigarren tokian. Koledani jotzen. Godri bigarren postuan aten nahi du. Beste norbait aurretik duela, ark esprinta bideratu diezaiola eta berak azkeneko metroetan aurre hartu. Hori da bere estrategia. Berera dira errepidean. Hortxe da Koledani. Zulotxa egiten, orain ari da jotzen, ez du esprintik nahi. Badaki Godrik menderatu egin lezakela esprintean eta. Biurgunea. Eta berriz ere jotzen hasiko da Koledani, hortxe da. Godrik ez dio aurrera egiten utzi nahi. Erne Ismael. Biurgunean. Aurre hartu dio Godriri, baita Koledani ere, bikainor Ismael Esteban. Sekulako agindu hor Kantabriarrak. Erne Godrirekin gaur. Ondo Godri. Erne Godrirekin gaur. Asfaltoan sartuko dira eta eskerretara izango dute gero Biurgunea eta azken zuzengunean sartuko dira. Erne Godrirekin gaur. Azken metroetan Ismael Esteban. Erne Godrirekin gaur. Godrik babes hartuko du. Azken metroetan. Eta azkeneko metroetan aurre hartu nahiko dio. Erne Godrirekin. Godrik irabaziko du. Godrik irabaziko du indartsuago gaur. Godri garaile gaur. Igorren, bigarren Ismael Esteban, da hirugarren Nadir Koledani.
laugarren Patrick Van Leeuwen, bosgarren Lars Boom, eta seigarren tokia Aitor Hernandez entzat izango da, beraz garaile Stan Godri, eta eliteko challenge honetako garailea Ismael Esteban, eta 23 urte zazpikotan Nadir Koledani. Oso amaiera polita, eta Stan Godrik erakutsi du bere sprinter izaera. Asteasuko lasterketan aldez aurretik jo zuen, azkeneko aldapatxo batean, azken zuzengunea baino lehenago, eta hori baliatu zuen Ismael Estebanek azken metroetan aurre hartzeko, eta gaur ordungo akatsa gogoan zuela hartatek ikasi, ondo kokatuta aurretik Ismael Esteban zuela sprinta jokatzen hasi, eta aixe irabazi du Stan Godri 23 urteko txirrendulariak. Junior mailan Holandako txapeldun izandako gizona, Dylan Groenewegen Loto Jumbo taldeko gizona menderatuta, lehen urtean Holandako 23 urte zazpikoen txapelketan errepideko titulua lortu zuen, baita ziklokrosekoa ere, eta gaur igorren nagusitu da Stan Godri. Gaur egun Holandak 23 urte zazpikoen mailatik elite mailara ere jauzi egin da, zertxo bait bera, baina nazioartean duen gizonik onenetariko batek. Eta Xabier, benetan lasterketa paregabea ikusgarria ikusi dugu, emozioz beterikoa, azken metrotan erabaki da, eta hemen dugu gaurko garailea Stan Godri herberetarra, hortxe da, 23 urteko txirrendularia, zorionak jasotzen, eta benetan lasterketa ona ikusteko parada izan dugu gaur igorren, 40. ekitaldi honetan, eta hortxe duzue Nadir Koledani 23 urte zazpiko txapelduna. Oso lasterketa lehiatua, lasterketa aukera anitzetakoa izan da gainera, izan ere batzuetan Stan Godri urna Ismael Esteban, Nadir Koledani, Lars Boom, denak ere buruan ikusi ditugu, bakoitzak bere estrategiak burutu ditu, eta euren artean tarterik ez da izan, eta azkenean sprintak erabaki du. Begira zen olako jendetza izan duen gainera Euskadi Basque Country Challengeko amaiera honek. Ametzagan eta asteasunez ezik gaur jendetza ikeragarria etorri da Igorreko 40. lasterketa ikustera. 40. urte urna baitu gaur Igorreko lasterketa honek. Alfonso aurrera. Gurekin dugu Ismael Esteban, challenge honetako garailea. Bueno, Ismael, hoy no has podido vencer en la carrera, pero bueno, te llevas la challenge. Bueno, a ver, no he podido vencer, estaba a puntito, pero iba muy justo de fuerzas hoy. Me ha pasado factura la carrera de ayer, que Felipe y yo nos hemos dado mucha caña ayer y se ha visto que los dos íbamos un poquitín mellados hoy. Pero bueno, al final he sacado donde no había, les he cogido al grupo adelante, me he metido en la última vuelta, he intentado arrancar el repecho, se me ha escapado el pedal. Cuando ya les tenía entre las cuerdas y nada, me ha quedado resignarme, quedarme a ruedas de Godri y bueno, he pegado el ataque en la curva antes del control, me he metido por dentro, he decidido tirar a tope hasta donde llegue y al final, pues nada, me ha pasado en los últimos metros. Te ha pasado en los últimos metros, Godri, le superaste en Asteasu, hoy no ha podido ser. Hoy no ha podido ser, todos los días no es fiesta, ¿no? Pero bueno, muy contento, vamos, que hoy he hecho toda la carrera a contrapié y la verdad es que contento porque también estoy mostrando que también se pelea a la contrapié, vamos. Una temporada inolvidable. Pues sí, la verdad es que está siendo una temporada memorable y vamos, al final, oye, nos lo merecemos mi equipo y yo por todo lo que hemos luchado estos 3 años que llevamos empezando otra vez a correr y la verdad es que, oye, que sobre todo por ellos, por mi familia y por la gente que me viene a apoyar, que se lo merecen más que yo al final, que son los que están todo el día al pie de cañón. Gracias, enhorabuena. Gracias a ti. Hortxe Ismael Estebanen hitzak, orain Aitor Hernandez entzuteko parada izango dugu, lehen euskalduna. Gurekin dugu Aitor Hernandez. Bueno, Aitor, hortxe saiatu zara aurreko itzulitan buruan erritmoa bizitzen aurrera egiten, baina ezin izan da, ezta? Bai, lasterketa guztia egona izor burrukan berakin, baina, bueno, holandez hau eta Ismael indartsua dauz, aldapa gora hor pizkat indartsua zeukan, eta baina, bueno, gero hor landetan, bueno, ni ondo nengoen, baina, bueno, azkenean ezin da, eta, bueno, posik egoteko da. Gaur agian nekea nabaritu duzu atzoko nekea, atzo 3. izan ziren Elorrion?
Bai, bueno, baina atzo italianoa eta holandesak ez ziren korritu eta gaur pizkat deskantzota egon dira. Eta bukatzeko, nola doa zure denboraldi? Bai, ni ondo nago, ez dut iaz moduko hainbeste garaipenak lortu, baina ia beti podiona, 5 garaipena eta ondo nago. Eskerrik asko eta zorionak. Zuei, eskerrik asko. Hortxe Aitor Hernandezen hitzak, orain garailea Stan Godri gurekin izango dugu. Congratulations, Stan, the grand victory in Igorre. Yeah, it's nice to win here. It's a beautiful track and yeah, I loved it today. It's a very hard day in Igorre. Yeah, it's a hard track, but it was fast today and that suits me well. So yeah. Thank you very much and congratulations. Thank you very much. Hortxe, Stan Godriren hitzak entzun ditugu, oso pozik garaipenagatik, oso gogorra izan dela gaurko lasterketa, eta pozik garaipenarekin, eta esprintan irabazi dio Ismael Estebani, eta pozik. Gustora bera eta gustora zaleak, lasterketa zoragarria ikusita. Egin kontu gainera, txirrendulari hori, Stan Godri, urtarrilaren batetik aurrera talde zaldatuta izango dela eta Wout van Aert munduko txapeldunaren taldekide izango dela Berandas Willens Krelan taldean. Beraz, ziklokrosean eta ziklokrosetik kanpo ere errepidean bere kirol bizitzarekin aurrera goi mailako taldekide zinguratuta eta goi mailako talde batean jarraitzeko aukera izango du Stan Godrik, 40. Igorreko ziklokrosa irabazi duen txirrendulari Holanda. Xabier, bukatu da Euskadi Basque Country Challenge hau, 3 probe osatu dute, Ametsa, Gaztasur eta Igorrek, eta ekimen polita, eta jarraipena izango duena, datozen urtetan. Hala espero behintzat, aurtengoa uste dut arrakastatxu izan dela, hasierak ez dira inoiz errazak izaten, nazioarteko probak antolatzea ez da inoiz erraza, babesleak behar dira, atzerriko txirrendulari behar dira, etxeko txirrendulariak gustora izatea behar da, eta hori guztia uztartzea ez da erraza, baina gutxienez bai Ametsaga, Gazteasuk eta Igorrek zer esanik ez, jarraitzeko intentzio badute. Aldela gainera, lasterketa gehiago antolatzea da intentzioa, antolakuntza gehiago Euskadi Basque Country Challengera gehitzea, eta aldela gainera, Euskal Herria osatzen duten 7 lurraldeetako lekukotza izatea, hau da bai iparraldean eta Nafarroan ere lasterketaren bat izatea, eta kontaktuak eta hartu emanak berehala hasiko ditugu, ea hurrengo urtean, zorionez, aurten Euskal Autonomia Erkidegoan bizi izan den goi mailako ziklokrosa hurrengo urtean Nafarroan, eta baldin bada, hurrengo urtean ezpada ere ahalik eta gertuen behintzat, iparraldean ere antzeko zerbait gozatzeko aukera dugun, eta ziklokrosaren bitartez ere, Euskadiren eta Euskal Herriaren berri nazioartean ematen den. Eta aipatu dugu, ze garrantzitsua den hemengo txirrendularien ere, maila honetako lasterketak hemen izatea, ugari eskuratzen direlako, eta lasterketa hauek Belgikakoen pare daudela. Puntuak lortzeko behintzat, beraientzat askoz ere errazagoa da. Hau da, gaur hemen banatuko diren puntuak, Holanda, Frantzia, Suitza, Alemania edo Belgikan banatzen diren puntuen parekoa da. Eta partaitza, egia esan, kaskarrago izaten denez, Euskal txirrendularientzat askoz ere errentagarriagoa da hemen parte hartzea, hemengo 3, 4, 5, 6. Postuari esker, puntu asko lortu bai ditzakete, eta ikusten dugu, atzerrira joaten direnean, Javier Ruiz de Larrenagak egiten du apusturik seriona, baina aurreneko 10etan inondik inor ez direla sailkatzen, normalean 20tik atzera sailkatzen direla eta puntu pilaketa askoz ere txikiago egiten dute, eta gero zema eta puntu gutxiago munduko txapelketan eta irtera postuak eta askoz ere okerragoak izaten dira. Beraz uste dut, egin den ahalegina eskertu egin behar dela, azken batean beraien kirol maila hobetzeko aurkarien maila ere igo egiten da atzerriko txirrendulera ekarrita, atzerriko izarrak ekarrita jendetzare errazago gerturatzen da ziklokosera, puntuak hartzeko aukera ere hortxe izaten dute, saritan ez pentsa, ahontzaren gaberdiko ez dula banatuko denik, baizik eta aurrenekoak 1.250 euro eskuratuko ditu txalanjean, gehi lasterketa bakoitzak nazioarteko izatagatik duen dirutza, beraz uste dut, antolatzaileen aldetik behintzat, Euskal Ziklokosak gora egiteko beraien ekarpen eta ahalegin egin dutela, eta hori, teoria behintzat guztientza dela onuragarri, eta honek aldela behintzat, aurrera jarraitu beharko lukela denentza delako mese. Hortxe ari gara ikusten gaurko lasterketako irudiak, Stan Godri gaurko garailea, Herberetarra, 23 urteko Herberetarra, benetan lasterketa ikusgarria
ikusteko parada izan dugu. Ismael Esteban challengeko irabazlea irudiotan. Ezin izan du gaur garaipena lortu. Eta 3 lasterketatik 2 irabazi ditu challenge honetan Ismael Estebanek. Lars Boom beste protagonistetako bat izar nagusia aurtengo challengean. Ostegunetik izan da Euskal Herrian Lars Boom. Euskal Herriko barrutitan ikusteko parada izan dugu. 2008an munduko txapelduna izan zen herberetarra. Hobera egiten ari da sasoi puntuan Lars Boom. Eta gaur ere erakutsi du hobera egiten ari dela. Eta beste txirrindulari bat aipatzekoa Nadir Koledani gaztea italiarra gaur 3. izan dugu helmugan. Berak irabazi du 23 urte zazpiko txirrindularien artean challengea eta benetan maila paregabea eman du Italiako txapeldunak ezkerretara duzuen mutil honek. Eskuinetara Estan Godri gaurko garrailea eta bere alboan Nadir Koledani agurtzen. Jator maila paregabea erakutsi du Pontoniren mutilak Euskal Herrian eta gaur ere saiatu da nortasun handiko txirrindularia da. Estu hartu ditu gainontzeko txirrindulariak eta pozik egoteko moduan da Nadir Koledani. Eta Lars Boonek egin duen ekarpenare garrantzitsua. Nik uste dut errepideko txirrindulari bat, maila horretako bat, zikoko zen ikustea eta bereziki gaur Boon azkenera arte lasterketan sartu eginda egonda, beraz uste dut bere ekarpena eta bere lekukotza ondo emanda gelditu dela Astana taldeko landarra. Hortxe dugu gaurko lasterketako podiuma 3. tokian Nadir Koledani, Italiako txapelduna. Saria jasotzen. Ametzagan 3. izan genuen Koledani, Asteasun 5. gaur berriz ere 3. Eta hortxe duzue podiumean. Eta orain aterako dena Ismael Esteban izango da. 2. amaitu du gaur Igorren. Laizter aterako da. Aurtengo challengeko irabazlea, Torrelavagakoa sekulakoa egiten ari da urten 33 urteko txirrindularia. Hortxe dugu Ismael Esteban. 2. koskara igo da Kantabriarra. Bingen Zupiria kultura eta hizkuntza politikarako sailburuak eman dio garaikurra. Eta hortxe Ismael Esteban eta koskarik gorenera Estan Godri igoko da. Holandarra 2. izan genuen Asteasun eta gaur onena izan da Igorreko ziklokrosean esprinean irabazi dio Ismael Estebani eta hortxe gaurko garailea podiuma osatu dute, gaurko lasterketako podiuma eta Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politikarako sailburuak Bingen Zupiriak jarri dio txapela eta lore sorta ere jasoko du herberetarrak. Hortxe beraz 40. ekitaldiko podiuma, azken podiuma. Estan Godri, Ismael Esteban eta Nadir Koledani. Lasterketa benetan ederra ikusi dugu gaur. Igorren, emozioz beteriko azken zuzengunean erabaki da garailea. Eta gaurko lasterketako podiumaren ostean iritsiko da challengeko podiuma eta bertan garailea Ismael Esteban izan dugu. Denboraldi osoko laburpena izan da azken batean Euskadi Basque Country Challengea. Denboraldi ia hasieratik aurreneko 2 probak kenduta
Ismael Estebanekia lasterketa guztiak irabazi ditu, uste dut behin Karrantzan aurretik izan zuela Javier Ruiz de Larrenaga, besteren batean Aitor Hernandezek menderatu zuela, baina bestela bi lasterketak kenduta Euskal Herrian lehiatu diren guztiak eraman ditu. Ismael Estebanek, gaurkoa 3. izango litzateke, baina denboraldi osoan izan duen nagustasuna erakusten du, Euskadi Basque Country Challengean lortu duen lehendabiziko postua 33 urteko Kantaberrerrak eta bereziki azpimarratu nahi dugu azkeneko 2 urte hauetan izan duen bilakaera. Ziklokrosa eta mendibizikleta utzita egon ostean 2014 denboraldian itzuli eta zen nolako bilakaera izan duen goruntza txirrendulari horrek. Espainiako rankinean 5. bere berragerpenean, 2. iaz eta aurten jaun eta jabe garaipen kopurua eta garaipenen garrantzia ere beste inor baino hobea lortu ditu txirrendulari Kantabrian. Bai, Jose, orain emakumezkoak podiumera, hortxe Lucia González eta Alicia González Aizpak 2. eta 3. tokian, eta Oskari Korenela ioko da Aidan Nuño. Benetan denboraldi ona, paregabea burutzen ari da Aidan Nuño. Hor da gaurko garailea eta baita challengeko irabazlea ere Aidan Nuño asturiarra, 10 garaipen eta garaikurra jasotzen. Igorren lasterketa irabazi eta challenge ere irabazi du 3 lasterketak bereganatzea lortu du. Txapela jantzi eta gaurko podiuma hortxe duzue. Aidan Nuño eta González Aizpak, Lucia eta Alicia. Eskuzartak txirrindularientzat, eta hortxe aurtengo dominatzailea Aidan Nuño, 33 urteko asturiarra. Gaur gehiago kostazaio gailentzea, baina bere helburua lortu du, 2 besoak altxatzea Igorreko helmugan, ziklokroseko katedralean. Aurki challengeko podiuma ikusteko parada izango dugu. Eta hortxe, garaileak gizonezkoetan Ismael Esteban eta emakumezkoetan Aidan Nuño izan ditu. Ismael Estebanek 3tik 2 lasterketa irabazi ditu eta Aidan Nuñok 3ak. 23 urte zazpikoetan. Nadir Koledanik irabazi du gizonezkoetan. Daniele Pontonik ekarri duen taldeak ere uste dut bere ekarpena egin duela. Bai Sara Casasolak emakumezkoetan lan handiak eman ditu, maila hon erakutsi du, eta zer esanik ez Nadir Koledanik. Gaurko honetan behintzat garraipena benetan lehiatu du. Txirrendulari italiar txikiak eta uste dut gauzak ondo direla, datozen urteetan ere goiko maila jarraituko dutela eta Igorren izango dela txirrendulari horien berriri. Bai, horren urteetan izango dugu segurenik horren berri. Eta hementxe dugu Sara Casasola italiarra junior mailan, challengeko garailea. Benetan 17 urte izateko maila paregabean ari da Sara Casasola. Gaur estu hartu ditu eliteko aurkariak. Eta benetan etorkizun oparoa dauka Sara Casasolak. Daniele Pontoniren agindutara ari da italiarra. Eta ezin hobeto aritu da urtengo Euskadi Basque Country Challengean. Txaloen artean badoaz podiumetik. Eta maillot berdearekin ikusteko parada daukagun. Bai, Ismael Esteban
baita Aidan Nuño ere. Hogeita 3 urte zazpikoetan Alicia González ere ikusiko dugu, Sara Casasola, Nadir Koledani bera. Horietenak izan dira. Lehen da biziko, Euskadi Basque Country Challengeko garaileak eta protagonistak. Orain Challengeko eliteko gizonak agertuko dira tranpaldora, podiumera, eta aurki izango ditugu podiumean gizonezkoak, eta gogoratu garaileak gizonezkoetan Ismael Esteban izan dugula eta emakumezkoetan Aidan Nuño. Bigarren tokian sailkatu da Nadir Koledani. Eta oraintxe joko da italiar txikia. Podiumera. Hortxe dugu Nadir Koledani. Gaur hirugarren izan dugu helmugan eta challengean bigarren tokian sailkatu da Italiako txapelduna. Hirugarren tokian Van Leeuwen sailkatu da, baina ez da ageri podiumean Van Leeuwen. Eta garailea Ismael Esteban. Hortxe dugu Kantabriarra, podiumeko koskari gorenean Kantabriarra, hirugarren tokian Patrick Van Leeuwen falta da, eta hortxe jasoko du saria Ismael Estebanek. Bingen Zupiria, Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politikarako sailburuak eman dio garaikurra eta maillot berdea jantzi du honezkero Ismael Estebanek Euskadi Basque Country Challengeko garaile modura. Hortxe dugu Ismael Esteban, hortxe txapela jantzi, lore sorta jaso eta eskuzartak aurtengo garailearentzat, Ismael Estebanentzat. Nahieran dabil aurtengo demoraldian. Gaur, ezin izan du irabazi gorren. Zail jarri dizkiete gauzak Ismael Estebani, baina bigarren sailkatuta irabazi egin du Euskadi Basque Country Challengea. Eta emakumezkoetan garailea Aidan Nuño izan dugu. Aurki aterako da 23 urte zazpikoetan garaile Nadir Koledani. Eta oraintxe aterako da Nadir Koledani, maillot berdea janztera. Hortxe, hor da Nadir Koledani. Oskari Korenera igon beharko du Koledanik, bera du garailea 23 urte zazpikoen mailan. Hortxe da, italiarra maila paregabean aritu da challenge honetan, eta honetan eistu jarri dizki gauzak gainontzekoei.
Horiek dira, txarrakeak izan dituen protagonistari nagusienak. Gizon eta emakumerik indartsuenak, 3 probetan, erregulartasunik handiena izan dutenak eta Ismael Estebanen eta Nadir Koledaniren kasuan, eta zer esanik ez, Aida Nuño eta Alicia Gonzalezen kasuetan, iaia aurkaririk gabe irabazi duten. Nadir Koledani gaur berak estu hartu du, Ismael Esteban eta batzuetan bazirudien matematikoki aukera izan eta izan bakarrik ez, baliatu zakela berak garaipena lortu eta 7-8 postuan sailkatu izan balitz. Ismael Esteban garaipena Italiara joango zelako, baina Ismael Esteban ere 33 urteko txirrendulari eta eskarmentu handikoa zerbaitegatik da. Azkenerako ere, indar sorta pikin bat utzi du eta udura ondo erakutsi, 2. postuan sailkatu eta alde handiarekin nagusitu da Euskadi Basque Country Challenge honetan. Hortxe da Aida Nuño emakumezkoetan garaile, podiumeko koxarik gorenera igo da Aida Nuño, maillot berdea jantziko du. Bere alboan Lucia eta Alicia González Aizpak. Hortxe da maillot berdea Aida Nuñorentzat. Euskadi Basque Country Challenge honetako lehen garailea, 33 urteko asturiarra. Bikainari da urtengo denboraldian Aida Nuño nahieran dabil. Bere nagusitasuna erabatekoa izaten ari da. Eta berak irabazi du Challengearen lehen ekitaldi hau. Txapela jantzi. Eta txalo zaparra da Aida Nuñorentzat. Las chicas junior y en esa categoría la tercera Orain quedaros los del maillot. Junior mailako garailea igoko da podiumera, junior mailan nesketan gogoratu Junior emakumeetan Sara Casasola izan dela italiarra. Hirugarren sailkatua biorra zertarreko Saioa Gil. Orain hirugarren tokian sailkatu dena Saioa Gil dugu. Saioa Gil ez depa amentator, Hortxe ditugu hiru garaileak, Aida Nuño, Ismael Esteban eta Nadir Koledani. Junior mailako Sara Casasola biziko zaie, itaren batean. Saioa Gil hor dugu, hirugarren tokian sailkatu da junior mailan. Eta bigarren tokian Luisa Ibarrola izan dugu. Bi euskaldun. Bigarren eta hirugarren hortxe dugu Luisa Ibarrola. Eta laizter agertuko da Sara Casasola. Benetan lasterketa bikaina egin duen italiarra, eliteko txirrindulariei aurre egin die, maila paregabe eman du italiarrak, eta hortxe dugu junior mailako garailea 17 urteko italiarra, Sara Casasola, maillot berdea berarentzat, soinean eramango du etxera maillot berdea, eta argi utzi du etorkizun oparoa daukala. Daniele Pontonik gidatzen duen emakumeak. Hortxe junior mailako podiuma, Sara Casasola, Luisa Ibarrola eta Saioa Gil. Maillot berdea falta zaio hasteko Sara Casasolari, eta onden bestez amaira emango zaio Challenge honi garaileak gogoratu ditzagun, gizonezkoetan Ismael Esteban, emakumezkoetan Aida Nuño, junior mailan emakumezkoetan Sara Casasola eta gizonezkoetan 23 urtez azpikoetan Nadir Koledani. Benetan, challenge ikusgarria eta amaitzeko lasterketa paregabea.
Zoragarri izan da, benetan zoragarria, asteasukoa eta gaurkoa esprinten amaitu da, ametzaga nagustasun gehiago izan zen, baina uste dut Euskadi Basque Country Challengeak Euskal Ziklokosa mailarik gorenera eraman duela beste behin, eta honek etorkizunean Euskal Ziklokosaren mesederako eta beharrak asetzeko indartu behar duen gogoa erakutsi duela urtengo lehen ekitaldi honetan. Hala izan dadila, guraldetik besterik ez daukagu gehiagorako denborarik, hauxe izan da guztia, ondo izan! Eyes are wandering, hearts meet and greet, but don't stop walking. Tell me of that hill too hard to climb, of that river where you drink and spend the time. Tell me the song the old rose moon. Most of all, tell me what keeps you moving. The tracks are hardly worn. They are the tracks, the silence by sidewalks, fear by sidewalks, with hope by side. Love by sidewalks, body following my heart walks. Teachers knowing his ear keeps on walking. One step at a time, Spirit is his guide. One step at a time. To his dear Father till you weep. Each night you pray before you sleep. Extra blank bed at the table, a chill bed cold in the stable. You know his feet are scarred but strong. You know he's not as short, but days long. He is on his track. Primero el Máster 30, Adolfo Martínez, está por ahí. Última llamada, ¿eh? Seguimos pues con los cadetes masculinos. Cadete masculino vencedor ha sido Mikel Orbea de Atracciones Sound. Mikel Orbea de Atracciones Sound, vencedor del Challenge Euskadi Basque Country. Aurrera Mikel. Honek Bilbaoki pinten dio txapela. Unai Gutierrez Zuiako akateak jantziko dio mailota. Horretu dugu.
kadete emakumeatan, garaipena lortu duena da, bicicletas.com taldeko Naia Eraña, hemen Naia Eraña, honek ere jatziko du txapeldunaren txapela emakumeak ere hartzen dute lasterketa honetan. Maiotan jantzen dio Horreak Zinisterkarteko presidentea Juan Mari Zurinagak. Txapela emango dio Bingen Zubiria jaunak. Txortatxoa hartu beharko du honek ere. Eta azkena deitu behar duguna da, gazte mailan Euskadi Basque Country txailakeko garaipena lortu duena Balmabizi taldeko Xavier Murias. Dato Xavier Murias oso bikain ibili da denboraldi guztian ere, txalekean nola ez. Eta hemen dugu Maiota jantziko dio Lorea Bilbao Andereak, txapela jantziko dio Igorreko alkatea bainat Antolak, Lora Txortatxoa, eta faltatzen zaigu Adolfo Martínez, horti bada, Adolfo Martínez, pero si ya no aparece, pues lo sentimos por él. Eta hemen daukagu Euskadi Basque Country Challenge honetako lehen podium osoa. Garaile guztiak horretu. Garaile guztiak. Eta, eskuak gora hartu behar diran argazkiak, historiak jakin dezan zer gertatu zen egun honetan eta horretako ondorioak zintzu ziren. Mila esker torre sartean guzti hori, mila esker parlaritza guzti hori. Gaur bileta dukago zen, eta eskarrak ipatu behar Igorreko herriari, Uia, Asteazu, eta nola ez, Eusko Jaurlaritza eta Bizkaiko Foru Aldundiari agurra emango dugu Eusko Abendaren entzun ondoren. Un poquito. Himnoa mesedez. Bai, argazkiak atera ditugu, ereserki oraintxe entzungo dugu, Ander Goroste, Juan Mari Zurinaga mesedez, etorri honuntza aurrera. Etorri honuntza aurrera, ze badakizue, zubioko erdira mesedez, erdira, ez da zer pasatzen. Bueno, badakizue, gaur egun berezia dela, 40 urte betetzen ditu, lasterketa honek, Igorreko ziklokrosak. Eta lasterketa hau egin ahal izateko jende askoren lana behar izan da. Eta horietako bi berezi hauek dira. Juan Mari Zurinaga eta Ander Goroste. Ziklokrosa bai, baino errepideko ziklismoa ere bai, bertako eskola ere bai. Beraz, dei egingo diegu aurrena, hemen daukagu Bingen Zubiria, Eusko Jaurlaritzako kultura sailburu berria, Juan Mari Zurinagari Arratiako bailararen izenean, hemengo ziklismo zale guztien izenean, oroigarri bat emanez, Lorea Bilbao, Bizkaiko kultura diputatuak, oroigarria, Ander Gorosteri, bertako txirrindulari elkartearen izenean, txapela jarriko diete, ilobak, jantzi txapela. Hemen daukagu etorkizuna, ez? Beste 40 urtean, hauek jarraituko duten ez lanean, hemen ditugu Arratiako etorkizuneko txirrindulariak.
pixkat ez usten harrapatu nahi genituen eta uste dut lortu dugula. Pasa zaitezte ikuste duzue badagoela etorkizuna eskola honetan. Hauek dira etorkizuna. Beraz, honek esan nahi du lanean jarraitu behar dela. Eta lehen lana egin zutelako, hemen ere eskerrak emateko egon nahi izan dute, lehengo zenbait txirrindularik. Hemen ditugu, Mikel Zarrabeitia, Julen Zubero, Jose Ramon Uriarte, Erlan Zuriarte eta Gorka Amuriza. Horiek dira lehengoak, eskerrak emateko hemen egon nahi izan dutenak. Eta oraina ere badugu, ze lehena eta etorkizuna uztartu behar ditugu, eta oraina da Murias Euskadi Bass Country taldea. Eta hemen ditugu taldeko txirrindulariak, Beñat Txoperena, Pello Laberria, Aitor González, Eneko Lizarralde, Julen Irizar, Ander Barrenetxea, Gontzen Udondo, Oskar Rodríguez, Mikel Bizkarra, horre gomoda. Eta hemen ikusten ditugu ere zuzendariak, Jon Odriozola eta Ruben Perez. Benetan, eskerrak askotara eman daitezke, bertso bidez, irudi polit batekin, guk dakigun bezala emango dizuegu eskerrak. Bihotzez, Ander Goroste, Juan Mari Zurinaga, eskerrik asko, hau ez da burra, Hau da, indarra hartu ezazue, ziklismoaren alde, orain arte bezala, lanean segitzeko. Mila esker, bihotzez, eta segi aurrera. Eta hori bai, orain ekitaldiari amaiera emateko, orain bai entzuko dugu ere zerkia. Mila esker guztioi. To meet the story, the path before you, hardly warm. The girl left behind you, heartbroken and torn. For your feet, don't stop moving on. Your eyes are wandering, hearts meet and greet, but don't stop walking. Tell me of that hill, too hard to climb. Of the river where you drink and spend the time. Tell me the song the old rose moon. Most of all, tell me what keeps you moving. The tracks are hardly worn. They are the tracks, the silence by sidewalks, fear by sidewalks, with hope by side. Spirit is his guide, one step at a time, to his dear Father.
till you wake. Each night you pray before you sleep. Extra blanket bare at the table. A chilled bed cold in the stable. You know his feet are scarred but strong. You know his nights are short but days long. He is on his track. He is on his track. Boy on the street, you admire those good feet. He classrooms and tales through your mind. Around you people tired and blind. And like the shepherd boy beneath the ground, he shines. He is on his track. He is on his track. The sun is by